berrogei eta berrogeita hamarkada inguru horretan desagertu zen igaraba gure lurretatik, eta azkenengo hamarkadatan berriz behar rekuperatzen hasi garen animali espezioa da, eta rekuperazio horren inguruan berbaiteko, ikusi izan ditu gure ibaiarrotan, eta horren inguruan berbaiteko Nerea Pagaldaikin inogu itzordua, bea biologa da, eta apur bat azalduko dozku, berreskuratze horren inguruan zerrek baldintzatu dauen, eta zein girotan bizi behar dian animali horrek gure inguruan bizi izateko. Kaixo Nerea. Apa. Egun, esan dut, urte askotxo pasaudia desagertu zenetik igara gure lurretatik, ez dakit zerrek baldintzatuta musan desagerpen hori edo zeatik desagertu zian? Gehien bat, ibaien egoera txarragatik. Ibaiak oso kutsatuta zauzen, ez dakit gogoratze zarien, baina lehen oso normala zen, ibai useino erreka useina dago, oso gaizki useintze zabielako kutsadurangatik. Orduen azkenien kutsadura horrek eragiten dagoena da errekak hilda egotia, ez? Ez dau bizirik, ez dau arrainik, orden Garabak ez dauko ze jan. Galdutza temuten zen animalia espezie bat zen, ez? Azkenago hamarkada honeik arte. Galduta egon zen, Gipuzkoa eta Bizkaian, Araba eta Nafarroan mantendu ziren gutxi batzuk egoera kaskarrian, baina gutxinaka ibaien errekuperazioen ondorioz ikusten gabitz nola gutxinaka gorantza itzen dauen. Esan dut, azkenengo hamarkada honetan agerketan hasi dela, erakusle da hori gure ingurumenan aldaketaren bat edo jasan dugula, edo igual ikuspegi aldaketa bat edo dauenan erakusle da? Da erakusle bide honien goia zena. Azken hamarkadetan aldaketa asko emun ibaietan, onerantz, adibidez 2013an EPL zabaldu zen, eta Araztegi sai esker ura askoz garbi xau dau, ez dago hain kutsatuta, horrek azkenien bizitza ekartzen dau errekara, eta gutxinaka indie, ondion geratzen die, pausa asko hobetzeko, baina bide honien goia zelan seinale da. Zein baldintza gura ditu igaraba batek bizirauteko, gure ingurunean bizirauteko? Igaraba da erreketara eta ibaietara oso lotutiko animali bat eta oso arrain jalia. Egiza da, segun eta ze ibaietan oso erreketan, segun eta ze jan dauko, dauko arrain larrei moldatu alda edo karramarroekin edo anfibioekin, baina arraina baldin badauko oso arrain jalia da, orden batez be arraina bihar dau. Eta gero babesleku lasaixak. Oso leku populatuetan adibidez ez badauz leku lasaixak, ezingo da asko asentatu edo, baina... Gaur egun igaraba asko ikusi alditugu gure ingurutan, ala ondio kopuru ez da horren handixa. Kopurua dexente hobiagoa da, Gipuzkoan nahiko zabaldu da, baina ondion errekuperatze prozesuan dago. Azkenian egoera txarrian dagoen populazio batei errekuperatzea kostatzen jako hasieran. Orden errekuperazio hortan gauz eta gutxinaka hobera. Esango zeunke, biztanlerian edo badauela txip aldaketa hori edo gure inguruak zaintu inbiar ditugula edo prozesu horren baitean lan inbiar dugula txip aldaketa hori dagoela, esango zauke? Nik uste baietz, gutxinaka aldatzen gabitzela eta hori gauzak beste erabatera ikusten ez, natura be zainduta babestu behar dugula, ez dela bakarrik errekak ez diela hondakinak botatzeko leku bat, baizik eta errekak zainduta azkenien arrain gehiago dauko, igarabak agertzen die, eta hortarako baldintzak hobetu beharra dauzela. Eta nik uste gutxinaka mundien pausuekin, nahiz eta batzutan pauso edo aldaketa horrek eragiten dauen erresistentzia punto bat, nik uste hori gizakiongan naturala dela. Baina gutxinaka ikusten dugu zela aldaketeko nura ekartzen dauen, eta Ez dakit itxaropenik badauen pentsatzen dut baietz edo jakin gurut baietz, baina zuk esango zu igarabak berriz desagertu ez deixen edo bentsat errekuperazio prozesu hortan jarraitu ezen itxaropena badau? Nik uste baietz. Ibaiak azkenengo hamarkadetan oso gaizki zen, eta aurrera pausoak eman ditugu, horrek
ibaien eta inguruko habitaten egoera hobetu dau eta horrei eskerri Garaba agertu da. Nik uste goberanzko tendentzia hori baldin badaukogu, oso gaizkin behar dugu berriro atzera itxeko eta Igaraba desagertzeko. Nik uste hola jarraituzkero Igaraba geratuko dela. Pentsaien dut, gizakixo guk aldaketiaz gain, orokorria, erakundiek eta bultzatu beharreko zerbait dela, ez? Natur eta gure ingurumena aldaketia, ez? Bai, hori da, azkenian guk herritar edo bezala aldaketa hundixak emun alizateko, erakundiak eta lagundu edo lagundu beharra dauke aldaketa horreitan. Kudeak eta esain intentsibo batetik ekstentsibo batera pasatzia, azkenien errekan kasuan adibidez, errekan kalitatea ez da lotuta bakarrik erreka eta bere inguruan dauzen landare ditara, baizik eta arro guztixan egiten den kudeaketak errekan kalitatean eragina dauko. Orden da pixkat, mentalidadia zabaldu eta kudeaketa mota ekstensibo hauetara bideratu posible dela. Azkeneko hamarkadatan aldaketa hori emun dela, komentu dugu, orain dela 50 bat, orain dela 5 hamarkada okerra hau azan egoeria, eta pentsatzen dut helburu izango dela mantenketia edo eta hobeketia, ez? Gure ibaiarruan egoera hori, Igaraba moduko espezia mantenketako, ez? Bai, hori da. Lehen aipatu bezala, Igaraba agertu izanak esan nahi dau bide honian goia zela, horrela pausa asko inditzugu, baina ez garaztu bihar ondion be gauza asko dauzela hobetzeko. Adibidez, ibai asko ondion Deba ibaia kasu oso enkajo nauta, oso porlan artian sartuta dauz, eta horrek ez da laguntzen, landare dieta bihar da, orduan hor hobetzeko punto bat dau. Bestalde batetik da, oin Europatik datorren laguntzen bidez eta hola ikusi dan presak eta beharrezkoak ez dienak botatzia. Errekan konektibitatea hobetzen dozulako, ura oxigenatzen da, eta horrek eragiten dau, ez dakit, igual kriston uholde bat edo baldin badator, eta arrain espeziak desagertzen baldin badie, errekan konektibitatea ona baldin bada, berriro kolonizatzeko aukera dau. Bestela asko zailtzen dugu hori, orduen, eta aipatu biharrengoa da, batez konstientiak izateko, gaur egun daukogun arazoetariko bat dela, medikamenduak, hormonak, pestizidak, guzti hori arazte gizetan ez da lortzen guztiz kentzia. Eta horrek uretan bukatzen dau, eta horrek nahiz eta eragin letala ez izan, bai dauko eragin subletala. Itxialditzu individuak ezin dienak ugaldu, eta horrek azkenien kriston eragina dauko. Mezu orokorra orduan izango litzake bide honian goia zela, horrek eragin baitau Igaraba moduko espezieak lehen hau ikusten ezianak agerketia gure ibai hortan, baina ondio jarraitu behar dugu lanian oneri buelta muteko edo prozesu hontan jarraiketako. Hori da, bai. Oso ondo, eskerrik asko. Bai, zuri.